Nissan Outdoor Gamesen saritu duten filmetako bat da ikusten ari zaretena. Finlandiako Golgot taldeak egin du eta etxera eraman du akzio sekuentziarik onenaren saria. Hauxe litzateke pelikularen mezua. Begia, begitruk. Mutil bat tren geltoki batean nola kolpatzen duten ikusten da hasieran eta hortik aurrera egunean zehar gertatu zaiona ikusiko dugu. Amaieran guztiaren jatorria ikusi arte. Orduan ulertuko dugu askotan, biktimak ez direla guztiz errugabeak. Kideko taldea da Golgot, izan ere 6 teknikarik, 6 kirolarik eta kajaketan segurtasuna arduratzen diren 2 lagunek osatzen dute. Ikusten ari zareten irudiei esker, Golgot taldeko pelikulak irabazi zuen akzio sekuentziarik onenaren saria.